Ikasketaren diseinu unibertsalak eskaintzen dituen printzipioak aurrera eramateko, gu 3 strukturetan antolatzen gara. Alde batetik, proposamen dibertsifikatu eta mailakatuak ditugu. Bertan, ikasleek proposamen banku handi bat aurkitzen dute, nahitazko jarduerekin, borondatezkoekin eta hautazkoekin. Eskainitako denbora epean planifikatu behar dira, gutxieneko horietara iristeko. Modu honetan, aniztasuna erantzun bat ematen diogu. Bestaldetik, giroen estrukturarekin ikasleek aukeratzen dute ze tailer eta ze ikasketa egin nahi dituzte. Noski ere, konpromiso gutxienezko batzuen barruan. Bestaldetik, proiektuen estrukturekin ikasleak beraien interesak, galderak, jakinminak modu strukturatu batean eta besteekin aurrera eramateko aukera dute. Guztietan noski, estrategia pedagogiko aktiboak garrantzia handia hartzen dute. Eta hauetan noski, hausnarketara eta metakogniziora eramaten dituzten ekintzak ere bai. Hortarako, pentsamenduan oinarritutako ikaskuntza ezinbesteko garrantzia hartzen du. Nolabait ikasle eta irakasleen arteko berrelikadura hau eskainiz, laguntzen diegu beraiek izatea poliki-poliki bere ikasketaren arduradunak. Honi guztiari buruz hitz egingo dugu jardunaldi hauetan. Animatu zaitezte.